Gabon eta ongi etorri 2021ko industria sariaren iragarpenera. Lehenik eta behin eskerrak eman dizkiogu industria akreditatu osoari azken 5 egunotan gure jarduera profesionaletan parte hartzeagatik. Eta jarraian kategoria hauetako sariak iragarriko ditugu. Ibaiak antolatutako 4 haizetara dokumentalen koprodukzio foroa, Ikusmira berriak, 10. Europa Latinoamerikako produkzio foroa, WIP Europa eta WIP Latam. Bihar, gainera, zinemaldiaren Startup Challenge saria ere banatuko dugu. Eta besterik gaben, sariaren banaketari ekingo diogu. Ibaiak antolatutako 4 haizetara dokumentalen koprodukzio foroaren 17. edizeko sariarekin hasiko gara. Ekitaldia Ibaiak ikusentzunezkoen Euskal Ekoizle Independenten elkarlak antolatu du Donostiako zinemaldiko industria sailaren laguntzarekin. 4 haizetara foroak FIPADok Biarritz jaialdiarekin duen akordioaren ondorioz, foroaren edizio honetan parte hartzen duen proiektuetako bat Biarritzen izango da datorren urtean. Eta proiektuaren irabazlea Olga Delein zuzendariaren Welcome to New Carabash da. Lau haizetara foroak Docs Barcelona jaialdiarekin duen akordioari esker, azken edizio honetan aurkeztutako proiektua datorren urtean Barcelonako Speed Mythicsen egoteko aukera dute. Eta proiektu irabazlean, la pelikula número 1 da, Telmo Ibarburu zuzendariarena. Bederatzigarren urtez jarraian, Triline banatzaileak Triline saria eman du banaketako eta jaialdiko aholkularitza saria. Proiektuaren 2 aholkularitza saio izango dira, lehenengoa garapen fasean eta bigarrena amaitu ondoren. Sari banaketa Elena Merak egingo du Triline Distributioneko koordinatzaile nagusiak. Eta saria Amparo Climenten Las cartas perdidas filmarentzat da. Pilar Sánchez Ekuizek jasoko du saria. Si quieres decir ahí unas palabras. Hitzik esan nahi baduzu, hor duzu. Mikrofon. Bueno, lehenik eta ben eskerrak eman foroari, gure filma Las cartas perdidas ona ekartzeko aukeragatik, ilusio handiz etorri gara, lehenengoz parte hartu dugu foro honetan, eta gainera aholkularitza hau saritzat eramatea, benetan opari bikaina da, beraz, zorionak egindako lanagatik, eta eskerrik asko. Aurrera egingo dugu. Eta azkenik Ibaiak, 5. urtez jarraian, banatuko du Ibaia saria. 3.000 eurokoa da, eta pitxin jardunaldian aurkeztutako proiektu onenari eskaintzen zaio. Saria Marian Fernandezek emango du Ibaiako lehendakariak. Eta saria Domingorentzat da. Laura García Andreu zuzendariak jasoko du. Eskerrik asko, Ibaiari, antolakuntzari, bertako parte hartzaile eta ekoizleei, benetan lekzio handia izan da. Asko ikasi dut foro honetan parte hartu izan da, eta espero dezagun foro gehiago egongo dira. Eskerrik asko, denoi. Argazki bat aterako dugu hemen. Pasamos ahora. Goazen orain Ikusmira berriak sariak iragartzera. Postprodukzioaren irusoen saria, soinu postprodukzioan, hau da diseinuan nasketa eta montaiak, kolore postprodukzioa, grafismo lanak eta DCP masterra egitean datza. Ander Sagardoik irusoinen izenean emango du saria. Eta
proiektu honek, sustraitzeari, nortasunari eta kidetasun sentimentuari buruzko askotariko gaien hurbilketa original eta personalagatik jaso du zure. Egoera naturalak borobiltzen ditu, proposamena ikusmen eta soinu nabardurak ematen ditu eta istorio zirraragarri batean murgiltzen gara. Eta saria La Gruta del Viento proiektuari emango diote. Eduardo Crespo jasoko du. Bueno, Eskerrak eman nahi dizkizuet denei saria emateagatik, bai zinemaldiko lantalde osoari, baita bakalerako lantalde osoari ere, eta baita Ikerkeretaren familia osoari ere, izan ere ikusmena berriak proiektu osoan zehar lankide izan ditugu, horrez gain ekoizpenean eta erresidentzian lankide izan ditudan guztiei ere eskerrak eman, momentu bikainak bizi izan ditugu elkarrekin, eta orain abiaraziko dugu La Gruta del Viento proiektuaren ibilbidea, eta espero dugu amaitzen dena berriro ere zinemaldira aurkeztuko dugula denoi erakutsi ahal izateko. Eskerrik asko. Damos paso. Eta orain, Europa Latinoamerikako koprodukzio foraren 10. sariei bide emango diogu. Eta Ventana Sur jaialdiarekin sinatutako hitzarmenari esker, Europa Latinoamerikako koprodukzio foruan hartutako proiektuak ekoizle europarrak bere nazioarteko ibilbidea jarraituko du Ventana Surren proiektuan parte hartuz. Oraingoan, Javier Rebollok jasoko du Lolita Filmsekoa kamionero proiektuagatik. Eta Artekino International Prize proiektuarekin jarraituko dugu 6.000 euroko zuzkidura du proiektu irabazlearentzat. Remi Buranek, artean ordezkari gisa, erabaki du opera prima bat dela eta modu sutilean bisortzen dituelako nerabeen emakumeen unibertsoa eta norberaren nortasunaren bilaketa Alemaniara egindako bidaia iniziatako batek bidez. Eta saria Alemaniak izango jasoko du. La directora... Aurten Maria Zinetti zuzendariak eta Juan Pablo Miller ekoizleak ezin izan dute Donostira hurbildu, baina hitz batzuk bidali dizkigute. Gabon denoi, benetan pozarren jasotzen dugu sari hau, Argentinatik besarkada handi bat. Eskerrik asko gure proiektua aukeratzeagatik, eskerrik asko zinemaldiari eta bertako koprodukzio foroari ere asko ikasi dugu eta espero dezagun bai, eta nik ere, Janpak emandako eskerrak berretsi nahi ditut, benetan eskerroneko nago, eta espero dugu behin filma buketetokan berriro ere zinemaldian bat egingo dugula. Eskerrik asko. Eta orain, Europa Latinoamerikako produkzio foraren proiektu onenen saria norentzat den jakiteko unea da. 10.000 euroko saria du ekoizle nagusiarentzat. Epaimaia, Pamela Bienzobas, Maisa Fernandez Armenteros eta Eva Mortkinek osatu dute. Hemen Pamela Bienzobas daukagu gure artean, eta bere originaltasun bereziagatik, bai aukeratutako unibertsoan, bai horri heltzeko moduan, eta koprodukziaren izaeragatik, beragatik, proiekturen ernamuinetik bertatik sortutako lankidetza sortzaile eta produktiboagatik, saria, kasu honetan, kamioneroentzat izango da. Eta saria jasotzera Francisco Marise etorriko zaigu. Si puedes decir unas... Hitz batzuk esateko aukera duzu? Eskerrik asko zinemaldiari, sariagatik, eta hemen egoteko aukera eskaintzeagatik, ikusten dugu baita eskerrak eman industriako lantalde osoari, baita epaimaiari ere guri entzuteko aukera hori eskaintzeagatik, eta honek bultzada handia emango digu, kamion proiektuari, ea kamioi honek martxa hartzen duen, pixu handia du, eta espero dugu iritsiko dela Donostiako kaleetara ere noizbait. Gora zinema askea, egile zinema independentea eta aurrera egiten jarraituko dugu.
Vamos a dar paso ahora al premio. Eta orain dale sariari ekingo diogu Latinoamerika Europa garapenari eskainia. 20.000 euroko saria da proiektu irabazlearentzat negozi nagusiarentzat. Sari hori batera ematen dute zinema agentzien zuzendariaren Europako elkarteak, EFADek, eta Iberoamerikako ikusentzunezko eta zinematografiako agintarien konferentziak KAZIK. Epaimaia Alexandra Lebertek, Germán Monjek, Pablo Pérez de Lemak osatzen dute, Pablo dugu gure artean kasu honetan, eta saria hiri asaldatu eta moderno baten eta Amazeneko oianaren arteko proiektuak erakusten duen loturagatik, ibilbide honetako pertsonaien sendotasunagatik, eta bidaia konpontzen duten errealismo magikoko elementuek sortzen duten istorio zoragarriagatik eskaini dute saria, Donde comienza el río proiektuari eman dio dute, eta Paola Andrea Pérez Nieto kasoko du. Eta Juan Andrés Arangok ere. ¿Decís unas palabras? ¿Sí? Pues, gracias. Eskerrik asko, benetan sorpresa bikaina izan da, oso une ederra dugu hau, etxetik atera, proiektua lehenengoz partekatzeko biok elkartu eta denei entzuteko. Eskerrik asko denoi zuen proiektua gurekin partekatzagatik. Eskerrik asko denoi beharrezkoa izan da zuen guztion eta proiektu guztien energia sentitzea. Izan ere bizi dugun etapa ilun honen ondoren energia hori ezinbestekoa da. Eta jarrai dezagun zinemagintzan lanean. Vamos a continuación con... Jarraian WIP Europa saria ekingo diegu. WIP Europa saria Donostia Zinemaldiak emandakoa da, 10.000 eurokoa, eta WIP Europa industriaren saria irabazi duen filmaren ekoizle nagusiari eskaintzen zaio. Gero esango dugu zein den filma. Adgok Studios, B-Team Pictures, Deluxe Content Services Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Netfilm Producciones, eta No Problem Sonido filmek ematen dute WIP Europa industriaren saria, eta ingeles eta espainera zazpititulatako DCP baten postprodukzioa eta Espainiako banaketan datza. Filma zein den aipatu aurretik, epaimaiak azpimarratu nahi du, film guztiei eskerrak ematea, eta aho batez erabaki du saria, kasu honetan Karbon filmari ematea, Ion Borezena. Marel Kamarenak emango du saria, eta Ion Borzek eta Sergio Kumatronek jasoko dute. You can say something. Thank you very much. Eskerrik asko, denoi, guretzat ore handia da hemen egotea. Sergio, zure da hitza. Bai, eskerrik asko, denoi, eskerrik asko garapena bidean ari diren industria honetako zinegile guztiei, benetan zoragarria da, familia handi zoragarri honen kide izatea. Irudikatuko duzue honek bultzada handia emango digula gure proiektuari ere bai, eta baita gure autoestimuari ere. Honen bidez beste zinegile batzuei ere lagunduko diegu euren indarrengan sinisten eta euren helburuak lortzen. Eskerrik asko. Thank you. Por último... Azkenik, WIP Latan sarien iragarpenari ekingo diogu. WIP Latan honaren eke da Platino Industria saria, ege da ikusetzuzko izen zerbitzu sozietateak emana da, eta gaur egun Carlos Anton Martínez da hemen ordezkaria. 30.000 euroko saria du film irabazlearen ekoizle nagusiarentzat. Film honek, bere pertsonaien barnera begiratuz, Latinoamerikako zinema baten alde egiten duen apustua du. Halaber, begirada intimo horrek ez du saiesten ingurua barren eskirapena. Ez da hainbeste lehizta mestutako etorkizun ere. Eta saria Vicenta Beck irabazi du. Jasitzera dator, Carlos Etxuga.
Eskerrik asko Donostiako Zinemaldiari, eskerrik asko epaimahaiari. Nire filma oraindik ez dago amaituta. Herrialde baten istorioa da, bertan ama ugari daude, baina ez dago aurrik. Gaur egun, Kuban, atxilo daude hainbat seme-alaba. Eta beraz, askatasuna eskatu nahi dut, bertako preso politiko guztientzako, bertako Juan Manuel Bera kantarri ere bai, hainbat emakume sufritzen ari dira Kuban. Gauza ugari ari dira gertatzen. Ez diegu zaiogun bizkarra eman Kubari. Beraz, eskerrik asko Donostia Zinemaldiari sariagatik. Ni ekoizle minoitarioa naiz eta Claudia Calviñoren izenean bera da gehiengoa duen ekoizlea, bere izenean eskerrak eman nahi dizkio Zinemaldiari saria eta baita sari honetan parte hartu duzuen guztioi ere. Besterik ez, eskerrik asko bihotzez. Gracias. Y para terminar. Eta amaitzeko Platan Industriaren saria dugu. Adgok Studios, Deluxe Content Services Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Nephilim Producciones, Eknoprom Sonido eta Sherlock Filmsek eskainia da. Eta ingelesez aztitulako DCP baterainoko film baten postprodukzioan eta Espainiako banatzean datza saria. Epaimahaia osatzen duten enpresek azken erabakia hartzeak ekarri den zaitasuna azpimarratu nahi dute, aurkeztutako proiektu gehienak kalitate handikoak izan baitira. Javier Valdesek emango du saria, enpresa hauen izenean. Eta zein da sariduna? La hija de todas las rabias, Laura Baumeisterna. Laura eta Rosana Baumeisterrek jasoko dute saria. Bueno, Eskerrik asko Zinemaldiari izandako harreragatik, baita bertako lantalde osoari ere, gure lantaldeari. Benetan, pozarren gaude ez da neskak? Bai, mila esker benetan. Benetan leku bikaina da hau, areto handi batean, pantalla handi batean, hainbesteko zazegun filma agertzea. Eskerrak Zinemaldiari benetan goxo hartu gaituelako hasieragatik. Bai, mila esker, denei. Bueno, y así terminamos. Eta horrela amaituko dugu industria sarien iragarpenarekin. Eskerrak eman dizkiegu Donostiako Zinemaldiaren industrialari laguntzen dioten erakunde eta enpresa guztiei. Eskerrak asko denoi etortzeagatik, zuen pantailetatik konektatzeagatik, eta gogorarazten nahi dizuegu. Bihar emango dela Zinemaldia Startup Challenge saria. Zinemaldia Technology jardunaren barduan eskainiko da. Bihar, beraz, 11:00 ordubietara eta Kalerako Z aretan egongo gara. Gonbidatuta zaudete. Eskerrik asko eta datorren urtera arte. Eskerrik asko. Los ganadores, por favor.